Bigarren hitzaldiari ekingo diogu. Mikrobioa, gaitza, normaltasuna eta naturaren natura. Arantza Etxeberria daukagu gurekin. Ez zuretzako da, hori zuretzako da. Arantza Etxeberria daukagu gurekin. EHUko logika eta zientziaren filosofia saileko irakaslea da. Filosofoa eta zehazki biologiaren filosofoa. IAS Research Group on Life, Mind and Society, taldeko ikertzailea ere bada. Eta, besteak beste, noski hainbat argitalpen ditu, eta besteak beste berak gai hauen lantzen ditu. Autonomia eta individualtasuna biologian eta medikuntzan, garapenaren biologia evolutiboa, heriotzaren ikuspegi biologikoa eta zientziaren filosofian zehazki sailkapenak bai zientzian eta gizartean. Fokua generoan eta arrazan jarrita. Gaurkoan gogoeta filosofiko batekin datorkigu, patologiaren gainean eta normaltasunaren gainean. Patologia eta normaltasuna zer diren, nola ulertzen ditugun eta nork ebazten duen, erabakitzen duen zer den bat eta zer den bestea. Nahi duzun Arantza? Egunon guztioi eta mila esker Xabier aurkezpen zaindua egiteagatik. Entzuten da ondo? Bai, esaten dio tekniko... Urbildu gehiago. Urbildu? Bai. Hola? Hobeto? Loreak idatzi zidanean, okurtuztean izenburu hau, pixka lolailoa dela konturatzen naiz, baina erabaki dut ez aldatzea, pixka arraroa den arren. Xabierrek esan duen bezala, ni zientziaren filosofiako irakaslea naiz EHUn, eta nire lan arloak biologiaren eta medikuntzaren filosofia izan dira batez ere. Eta arlo horietatik pixkat abiatutako hausnarketa batzuk izango dira. Batzuk Mario aurreko hizlariak esandako antzeko ideiak dire. Uste dut ikusiko duzula oihartzun bat badagola gauza batzutan, beste batzuak diferenteak. Nire gai nagusia antolatzeko, erabili dudan tesia da bizidunak organismo ingurumen sistemak direla. Eta azaltzea. Eta birusaren inguruko argilunak aztertu ere pixka bat. Bizidunen biologia ez da makina batena bezalakoa, isolatutakoa edo independentea. Bizidunek ez dute aldez aurretik ekoiztutako atalak edo piezak batuz sortzen duen antolakuntza. Baizik eta beraien izaera autoantolatua da eta ingurumenarekin dialektikoa dela esan dezakegu, interaktiboa. Orduan, ezin dira organismoa eta bere ingurumena bata bestea gabe definitu. Organismoaren aldaketak ingurumenaren nean atzera elikadura moduko batez aldatzen dute biziduna eta bera ekintza berriak egitera bultzatuz. Eta hau askotan, biologian, medikuntzan ahaztu egiten da. Adibidez, ulertu dugu askotan bizidunak genez eratutako izakiak direla, kontuan hartu gabe geneak eta ingurumenak organismoaren bitartez duten interakzioa edo elkarrekintza. Eta pentsatu da baita ere, geneetan eta orokorki gorputzetan, burmuina barne, dauden akatsak direla gaixotasunak. Medikuntzaren filosofian, horren ondorioz, gehiengoaren ikuspegi batek pentsatu du gaixotasuna sortzen dela gorpuntzaren atal batek ez duenean funtzionatzen ondo. Erreferentzia estatistikoa kontutan hartuz. Eta eztabaida asko egon dira horren inguruan. Eta pentsatu da baita ere geneak edo gorputzak aldatzen ikasiz gero, izaki ileskorrak egiteko gai izango garela.
Hori izan baita, adibidez, transhumanismoak pandemia hau etorri arte behintzat aldarrikatu duena. Gizakiaren izaera mugatua gainditu egin daitekeela evoluzioa horretara bideratuz. Harari eta hainbatek eztabaidatzeko moduko kontua dela pentsatu izan dute orain arte. Baina pandemia honek nabarmen ekartzen du mahaigainera ingurumenarekin ere oroitu behar dugula. Modu askotan gainera. Egingo dana da birusarekin edo mikrobioarekin berarekin hasi eta horien inguruko ikuspegia zeharu aldatu baita azkeneko hamarkadetan, zientzian eta filosofian. Eta horiekin batera biziari, evoluzioari eta bizidunei ditugun aurreritzi asko kolokan jarri dira. Medikuntzaren ikuspegia bera eta helburuak ere nolabait aldatuz. Hau izango da pixka bat nire gainetik begiratuko ditudan gaiak, baina batzuk denbora ondo kudeatzeko edo saiatzeko kudeatzen, batzuk ez ditut detaile guztiarekin kontatuko. Mikrobioak edo virusak zer diren kontutan hartzeko, pentsatu behar dugu edo kontutan hartu behar dugu mikrobioen gaia omnipresentea egin dela zientzian eta filosofian azkenengo behintzat 4 hamarkadetan. 1980ko hamarkadetik aurrera mikrobioen mundua berraurkitu egin dela esan daiteke eta euren rola evoluzioan eta biziaren antolakuntza orokorrean nabarmendu da, behin eta berriro. Garrantzi handiko ondorioak ekarri ditu euren azterketak. Adibidez, Margulis bezalako biologoen lanaren harira, sinbiosiaren eragina evoluzioan azpimarratzen da. Eta nola individuo biologiko berriak mutazioz baino aurreko formen arteko elkarte hibrido, sinbiotiko edo kolaboratzaileak egiteko duten joeran bilatu behar dela. Carl Weiss bezalako biologoek biziaren zuhaitza genealogikoa zalantzan jarri dute. Eta transmisio horizontalaren eragina aintzat hartuz, gero, evoluzioaren patroiak zuhaitz itxura baino, zuhaizka enredatu moduan agertzen dira. Adibidez, hor dago ez Carl Weissek baizik eta Ford Doolittlek, baina baita ere transmisio horizontalaren biologo teoriko batek egindako biziaren zuhaitz berria, non ikusten duzuen bezala trabez dauden transmisio horizontalak. Biziaren irudi orokorra aldatu da funtsean eta 3 zelula mota daudela esatean, bakterioak, arkeak eta eukariotak, eta hori izan zen batez ere Carl Weissen ekarpena. Gilbert Garapenaren biologo bezalakoek berri izan dute bizian individuo zatiezin homogeneoak baino holobionteak daudela. Eta horiek nabarmendu behar direla, eta beraietan holobionteetan mikrobioek makrobioen beharrezko atalak osatzen dutela euren arteko integrazioa eratuz. Eta beste 3 filosofo hauek, Maureen O'Malley, John Dupré, Thomas Prade, modu batean edo bestean egin dute lan azpimarratuz ohiko bizidunak, normalean bizidun hitza entzuten dugunean pentsatzen ditugunak, hau da animaliak, landareak, ontxoak, horiek, beraiek deitzen diete makrobioak, mikrobioekin osaturik egotearen ondorio filosofikoak, zientziaren metafisika eta praktika zientifikoak ulertzeko beharrezkoa dela. Orduan, 19. mendean, Pasteurrek eta Koch bezalakoek mundu mikrobianoaren existentzia, bakteria, kontxoak eta protozoak, nabarmendu zuten, eta hauen eragina gaixotasunak sortzean. Hala ere, Pasteurrek ezin izan zuen oraindik birusa aurkitu, amorruaren kontrako txertoa garatu bazuen ere. Birusak oso izaki arraroak dira, eta begira, Arundhati Roy idazleak pandemia garaian idatzitako artikulu eder batean esaten du, nork begiratu dezake berriro ezer, ate heldulekoak, artoizko kaxa, barazki poltsa, imaginatu gabe zipristindurik dagoela ikusezinak, hilgabeak, bizigabeak,
diren blob, ez dakit nola azaldu zer den blob bat, baina horre agertzen den tankerako gauza bat, da. Euren xurgatze kuxinak gure birike itxasteko zain. Horrelako irudiak ikusi ditugu birusenak, eta nik uste dut biologian edo medikuntzan bertan askotan jendeak irudi argiagoik ez duela birusa zer den azaltzeko. Erabilidean irudiak, bitxo esan zaio, eta behin eta berriro bitxo erabiltzen da. Sutea, Jose Luis Arzuagak esan zuen, ez, bitxoa ez, sute moduan ikusi behar dugu. Uinak, olatuak, horiek ikusi ditugu asko, batez ere bigarren, hirugarren olatua datorrela. Tsunamia, nolabait, gainea atorkigun zerbait, jakin gabe. Bueno, horiek guztiak, irudi horien atzean dauden kezka edo somorro guztiak eztabaidatzen dira biologiaren, filosofian ere, eta biologian bertan, birusa zer den azaltzeko orduan. Ez delako oso izaki argia zentzorretan, edo behintzat, bera aztertzen hasten direnean zientzialariak eta filosofoak nolabait jasotako ikusmoldeak aldatu egin behar dituztelako. Orduan, zer dia eztabaidatu da, ea bizidunak dien, ala ez. Patologia lotu dia normalean birusak, eta baina lehen Mariok esan duen bezala, ez dia utxutxean patologikoak. Kolaboratzaileak ere badira, eta hori ez badugu ulertzen, ez dugu bizia ulertzen. Identitatea, gure identitate zelula anitza egiterakoan, birusen eragin evolutiboa kontutan hartu gabe ezin dugu azaldu. Orduan, batez ere kontutan hartu behar da, ze aldaketa egon den aurreko mendeko 80. hamarkadetik ona birusa azaltzeakoan. Medabartarrak, hauek dira Peter Medabar eta Jen Medabar, idatzi zuten hiztegi honetan, esate zuten birusa dela berri txarra proteinaz bildurik. Orduan, hor, nolabait, alde batetik zegoen birusaren irudi zientifikoa, azido nukleikoak direla, izan RNA, izan DNA, eta etengabe ugaltzeko gaitasuna dutenak, eta proteina kapa bat dute. Eta ez dute metabolismorik, eta ez dute erreplikatzeko makinariarik. Hori guztia erabili behar dute zelularena, eta zentzu horretan parasitoak dira. Eta baita ere esaten dute, 1983an argitatutako biologiaren hiztegi honetan, hiztegi filosofiko honetan, ongia egiten duen birusik ez dela ezagutzen. Birusa beraiek argi eta garbi ez dute inungo trabarik esateko patologiarekin bakarrik, berri txarra bakarrik dela. Hori da aldatu dena gaur egun asko. Eta hori nire ustez kontutan hartu behar dugu beste gizarte mailan, medikuntza mailan aztertzeko pandemia bera. Orduan, gaur egun medabartarrek zuten ikuspegia birusarena kalean eta egunkarietan mantentzen bada ere, nolabait guzti zaharkitua dago. Gaur egun askoz ere ikuspegi neutroagoa dagoela esan dezakegu, eta nolabait esan dezakegu birusak direla zelularrak ez diren izaki evolutiboak eta zelulak erabiltzen dituztenak ugaltzeko. Eta hemen biologian dagoen kezka, ez dut asko sakonduko hortan, baina kontutan hartu, badagoela nolabaiteko ikuspegi bat esaten duena biziaren oinarrian daudela zelulak, beti. Eta biziaren antolakuntza zelularen oinarrian egin dela. Carl Woesek egindako lanak ere ekarri zuena da, lehenengo sailkapena egin behar duguna biziarena da zelula motak, eta izango ditugu 3 domeinu, 3 zelula mota daudelako. Birusak ez dira hor sartzen, eta zentzu horretan esan da askotan eta askotan ez direla bizidunak.
nik ez dut esango bizidunak direla. Bakarrik esango dut, badaudela ekarpenak edo badaudela proposamenak beraien bizia mota azaltzeko, batzuk esan dute agian laugarren domeinu bat osatuko dutela, eta bigarrena, azken finean gehien egozten zaien akatsa edo gabezia birusei bizidunak direla esateko da ez dutela elkarrekintza edo interakzio baten ondorioz egiten dituztela beraien funtzioak. Eta, claro, argi eta garbi, nik hemen nabarmendu nahi dudan ikuspegian bizia hori da. Bizia da elkarrekin gauzak egitea. Orduan, hori dela eta nolabait zelula gabe ezin duenari egin bere funtzioa esaten diogu burujabea ez delako, ez dela biziduna, nolabait badago biziarekin lotu nahi dudan ezaugarri oso garrantzitsu bat galdu egingo genukela. Bueno, hori biologian askoz ere gehiago azaldu da, bakarrik esan, nundik sortzen dien esaterakoan, bueno, hauek dira milaka mota virusenak, hau esan dut, bizidunak direla esaten dutenak ezetz, nondik datozen esaterakoan, hiru ikuspegi ero daude, eta hirurak zientzian ez dira erabaki zein den egokiena. Ez dago frogarik oraindik, esateko zein zen benetako azalpena. Batzuentzako, virusak lehenik ikuspegia pentsatzen dute, eta pentsatzen dute biziaren sorrerak lehenengo izaki garrantzitsuenak virusak izan ziela errepikatzeko gaitasuna zutelako. Horiek izango liatzeke, virus first edo virusak lehenik esango luketenak. Eta zentzu horretan horiek esango lukete virusak zalantzari gabe iaia biziaren sorreran. Oindala 3500, 3800 urte ja bazeudela lurrean. Beste batzuk uste dute hala ere, agian virusak ez direla hori, baizik eta regreso edo atzerabidearen teoriak esaten du virusak direla nolabait zelula osoetatik degeneratu edo apartatu egin dien izakiak. Eta beste batzuk berri esaten dute progresoa edo aurrera bidea nolabait zelula konplexuetan badaudela gaitasuna genomaren zati txikiak askatzeko genomaren baitatik eta salto egiteko eta hoiek nolabait progresatu egin dutela beraien errepikapena bultzatu eta areagotuko duen zerbait airatu arte. Orduan, hiru teoria daude, agian hirurak dira egiak, birus batzuek lehenengoa edo bigarrena edo hirugarrenaren ebidentzia moduan ikuste ditugu, baina eta agian egunen batean jakingo dugu hiruetako zein den egokiena, baina momentu honetan hirurak daude. Adibidez, hauek Didier Raoult, ez dakit ezagun aite zaizuen, baina da Marseillako mediku biologoa oso famatua egin dena hidroklorokinaren medikamentua bultzatu zulako, goratzen zarete, eta Trumpek eta esan zuten hori zala benetan erantzuna. Bueno, honek hauek idatzi zuten, oindala 10 bat urte, virusaren izaera bizidunaren alde. Bueno, argi eta garbi, virusak gaixotasunarekin lotzea normala da, azken finean guk gure ikuspegi antropozentrikotik begiratuta ezagutu ditugu virusak, hainbat eta hainbat gaixotasun sortzen dituztelako, baina, bueno, esaten dut, eta uste dut, ez dela egokia bakarrik horrekin lotzea edo elkartzea. Eta zentzu horretan batzuk esan dute Pasteurren osteko garai bat edo aro batean sartu garela. Mikrobioak hobeto ezagutzeko garaian bizi garen honetan,
Pasterren osteko garaia zer den agian komeni da komentatzea. Kontzeptu hau antropologian sortu zen, eta proposatzen du, gerraren planteamendu hori gainditu egin behar dela, virusen aurkako planteamendua, edo mikrobioen aurkako gerraren kontrako planteamendua, eta nolabait ikusi behar dela beraien ikuspegi positiboa edo kolaboratzailea. Adibidez, mikrobioen izaera modu positiboan begiratzen bada, orduan ez dira huts-hutsean etsai edo patologia sortzaile. Praktika eta logika higienistak, esaten dute askok, horren tartean Bordeleko Unibertsitateko Charlotte Brief antropologo bat ibili da asko idazten norbaitek interesa baldin badauka agian irakurtzeko, esaten du Charlotte Brief honek, higienismoa, antibiotikoen asmakuntza eta erabilera masiboa, zenbait mikrobio errotik kentzea, zaintza eremuen aseptiko egitea, elikagaien ekoizpen eta hazkuntza, eta orain arte beste hainbat praktika gidatu duen nekazal, elikagai eta osasun politikak gaur egun berrikusiak dira, eurek sortutako gizaki eta mikrobioen arteko erlazioen degradazioarekin batera. Horan, etsaiak baino aliatuak edo lagun moduan ikusteko proposamena egiten du, eta beak aztertzen ditu nola nagusiki ekosistema kaltetuak berriztatzeko ikerketa pilo dagoen, mikrobioen gaitasunaz baliatuz, eta hainbat teknika berri medikuntzan erabil daitezkenak. Bestalde, higienizazio delako horrek arazo larriak ere sortu ditu, gero eta gehiago azpimarratzen direnak. Ironikoa bada ere, gaur egungo medikuntzaren arazo larrienetako bat, ingurumen eremu esterilak sortu izatetik dator. Mendebaldean gero eta esterilagoa den ingurumena ekoiztu du, planifikatu ez den eta ezin den natura ezabatzean datzana. Hau da, Sariola eta Scott Gilbertek aurten bertan idatzitako artikulu batean esaten dutena. Medikuek, erizainek, dentistek, petrikiluek, hainbatek testu ingurune ezberdinetan erabili dituzte antibiotikoak eta erabilera hori gomendatu egin dute, baina erabilera horren ondorio latzak ikusten dira gaur egun. Jakina, txertoak eta beste sendagai batzuen lorpena espero dela gaur egun, batez ere gauden egoeran. Gaixo dagoen jende asko dago eta epidemia bat dago eta beldurra dago, baina horrekin batera ere medikuntzak bizi duen arazo bat da antibiotikoi erresistentzia itzela. Gero eta kasu gehiago dauden non antibiotikoek ez duten eraginek egiten eta ospitalean gero eta erresistentiagoak egiten ari diren bakterioak eta beste mikrobioak eragindako gaixotasunak ikusten dira. Medikuntzaren hurrengo fase horretan askok ikusten dute mikrobioen beraien laguntza beharko dela. Eta hala nola, bakteriofagoak erabiltzea bakterien kontra izan da laborategi batzuetan aztertzen ari den teknika berritzailea. Fagoak dira bakterioen virusak. Virusak normalan deitzen zaie zeula eukariotetan sartzen dienei eta fagoak bakterietan sartzen dienei. Beste bat, eta nahiko ezaguna guztio, nahiko erradikala den arren, dia transplante fekalak. Askotan, azkenengo urtetan entzun ditugun terapia modukoak. Bata zein bestea, mikrobioekin dugun erlazioetan oinarritzen diren teknika berriak dira. Gaur egun, nekazaritzak eta laborantza kudeaketak bioaniztasuna galarazi du. Gaixotasun infekziosoak gehitu egin dira basoen galera eta habitaten zatiketaren ondorioz. Mikrobioak aldatu egin dira, antibiotikoak, desinfektatzaileak, metalastunak eragin duten presio selektiboen aldaketa dela eta baldintza egokiak bultzatu dituztelako mikrobioen aldaera arraroak eta berriak sortu dira. Ezagutzen diren botikei erresistenteak direnak. Gainera, erresistentzia hau espero zena baino askoz azkarrago zabaldu da eta beharrezkoa da medikuntzak eta osasun publikoak mentalitate aldaketa bat lortzea, bultzatzea, nolabait mikrobioekin dugun harremana aldatuz joateko, nolabait ikusteko ze baliabide edo zer egon daiteken. Ahaztu egin zait hau pasatzea.
uste dut ez dudala ezer galdu. Gutxi, sentitzen dut, hau zen Sariola eta Gilbertek esandakoa, ingurumen esterilarena, eta holobiontea, horrela idazten da, espezie ezberdineko zelula osatutako izakia. Hau da batez ere, mikrobioen biologiak bultzatutako ontologia aldaketa ikaragarri bat, holobiontearen proposamena. Hau etorri zen esanez, bizidunak ez garela individuoak, bizigarenak aparte, baizik eta guztiz dependenteak garela eta gazu askotan ia ekosistema modukoak direla. Orduan, holobionte hitzak nolabait jasotzen duen ideia da animaliak adibidez, edo landareak, baina animaliak, zelula anitzeko bizidunak, ez garela guztiz homogeneoak eta ez garela guztiz homogeneoak, baizik eta oso heterogeneoak, eta gainera ez garela espezie batekoak bakarrik, baizik eta espezie anitzekoak, multispecies esaten dute askok. Orduan, horiek kontutan hartu behar da, interesatzen zaiguna orduan da, erlazio sinbiotikoa horiek ezagutzea, eta batez ere ezagutzea zeintzuk izango dian mutualistak edo onak izango dianak edo kalterik egingo ez digutenak edo behintzat komensalak, hau da, horiek dira Mariok esate zuen bezala hemen egon daitezken birusak, baina ez ditugunak nabaritu ere egiten, eta zeintzuk diren parasito kaltegarriak, nolabait horien ezagutza areagotzeko edo ulertzeko. Orduan, holobiontearen proposamenak aldarrikatzen duena da hori, zelula anitzeko izakiak edo sistema garela, organismo ingurumen sistemak. Beste ekarpen bat bide honetan da Nietzsche eraikuntzaren teoria, 5 minutu seguro? Bueno, lagun bagutxago. utziko dut, eta Nietzsche eraikuntzaren teoria, eta hemen hau evoluzioaren teorian garatutako teoria bada, eta esaten duena da nolabait organismoaren eta ingurumenaren arteko erlazioa dela dialektikoa, eta organismoa ezin dugula esan hautespen naturalak hautatutako zeo zer dela, organismoak berak aldatzen duenean ingurumena, nolabait, bera hautatuko duen hautespen presioa aldatu egiten dulako. Orduan hori batez ere esaten du. Eta horren, ikuspegi horretatik pentsatzen badugu zer den bizia, dena aldatzen da, ezin dugu adibidez pentsatu organismo bat zer den, bere ingurumena zein den kontutan hartu gabe. Eta ezin dugu osasuna edo gaixotasuna zer diren pentsatu ingurumenarekin kontuan egon gabe. Orduan, hau esan dut, azkar, 10 minutu entzaltzu behar diazue. Azkar esango dut, interesgarria egin zaidala komentatzea nola gaixotasunen historia bat ere egin daitekela, eta historia hori oso interesgarria da soziala delako, derrigorrez, ezin delako utxutxean biologikoa izan. Gaixotasunen historia egiten duten medikuntza soziala lantzen duten adituak eta antropologia medikoa egiten dutenak, esaten dute ehiztari biltzaileen artean ez zeudela gaixotasun infekziosorik. Beraien bizitza latza izango zen, zauriak egongo zian, eta gozea, klima arazoak, harrapariak, batzuetan infektatuko zitzaien zauriren bat, batzuetan jango zuten infektatuta zegoen zerbait, baina ez zegoen infekzioa transmititzen duen, transmisio gaixotasun moduan, gaur egun ezagutzen dugun moduan. Ez zuten katarrorik, esaten dute, eta hortarako ostalari anitzak behar direlako. Orduan, guk gaur egun ezagutzen ditugun gaixotasun infekziosoak sortu zian oindala 12.000 bat urte. Eta sortu zian gizakia ehiztari biltzaile izatetik bizitza sedentarioa egiten hasi zenean. Hau da, pilaketa nagusitu zenean, animaliekin batera bizitzen hasi zenean,
elikagai askoz ere eskasagoak, nutriente askoz ere gutxiagorekin jaten hasi zenean, behintzat hori izaten dute aditu medikuek, ehiztari biltzaileen elikadura agian gozea pasako zutela, baina jate zutenean, hobeto jate zutela besteak baino, eta bueno, kontutan hartu, hau askotan eta askotan kontatu digute hemen progreso bat zegoela, ez, azkenean gizakiak ibili beharrean janariaren bila lortu zuen janaria eta ekoizteko eta gordetzeko baliabideak. Bueno, segurazko pauso hori etzan izan progresoa, baizik eta beharrezkoa, imposiblea zelako ezinezkoa aurrera egitea lehengo egoeran, baina bere ondorioa izan zen hori, gaixotasun infekziosoak. Eta bueno, ezagutzen ditugun gaixotasun infekzioso gehienak zoonosiak sortutakoak dira, oindala berron bat urte, 19. mendean hasi zen nolabait Koch eta Pasteur bezalako medikoekin gaixotasunen teoria mikrobianoa, eta esaten da, hor nolabait buelta eman zitzaiola gaixotasun infekziosoei, 200 urteko puruan, nolabait txertoen eta antibiotikoen bitartez, behintzat herrialde batzuetan lortu zelako hori gainditzea. Baina kontutan hartu, beste medikuntza soziala egiten duen beste aditu batek, Thomas McEwan, esaten du, bueno, hau oso gutxi gora bera egindako sailkapen batean, gaixotasun motak sailkatu daitezkeela hirutan. Alde batetik jaiotzetako gaixotasunak. Baina horiek dira konstitutiboak, genetan edo etor daitezkenak, eta horiek dira gutxiena. Bigarrenak izango lirateke infekziosoak, eta hau McEwan eta beste epidemiologo bat, Abdel Omran deitzen denak, lotzen dute hau pobreziarekin. Gaixotasun infekziosoak beti lotzen dira egoera pobreziarekin lotutako egoerekin. Beak, Abdel Omranek esaten du the age of pestilence and famine, pestilentzia eta gozetearen aroarekin lotu behar ditugula. Eta hirugarren bat, beak esaten du, gizakiak eragindako gaixotasunak eratzen dutela. Hau da, aberatzen gaixotasunak, tabakoak, gehiagizko elikadura, gehiagizko sedentarismoak, eta eragiten dituzten gaitz edo gaixotasun degeneratiboak. Abdel Omran honek esaten du, orduan hor bi transizio daudela, eta hori deitzen die transizio epidemiologikoak. Alde batetik, gaixotasun infekziosoak sortu zuen transizioa, eta bigarrena gaixotasun infekziosoak nolabait kontrolatu eta beste gaixotasun batzuk sortu zian transizioa. Hau da Abdel Omran, eta gauza bat esan nahi nuen, hemen daukatena. Ez dituzten ja, boitzen. Zeratzera egiten? Ez, geratu egin da. Bai. Atrabatu egin da. Bueno, bukatuko dut ez dakit nola egin. Bueno, Lewontin eta Levinsek, bi biologo evolutibo oso famatuk, transizio epidemiologikoari buruz esaten dute artikulu txiki batean, 20. mendeko erdialdean, nolabait segurako euforia egon zala medikuntza eskoletan, pentsatu hauek dira, pentsatu zutelako gaixotasun infekziosoak betirako bukatuta zeudela, eta beste gaixotasun batzuetara dedikatu behar zirela medikuak edo ikasleak. Izan minbizia, bihotzeko gaixotasunak eta bar. Bueno, hauek oso artikulo gordina eta ironikoa eta egiten dute horren kontra. Ja, 2000 urtearen hasieran.
bueno, inundik inora ez dela eman transizio epidemiologiko hori mundu osoan. Transizio epidemiologiko hori bakarrik gertatu delako mundu aberatzean, eta orain gainera ikusten dugu hemen bertan ere ez dela gertatu transizio epidemiologiko hori. Zeren eta gero eta gehiago globalizazioa dela, klima aldaketa dela, ikusten dugu berriz ere itzuli egin direla. Hori komentatu nahi nuen. Hauek dira Harper eta Armelagoz egindako tabla bat, gaixotasunena, interesgarria da, eta ikusten dituzue 3 transizioak. 3. beraiek postulatzen dute edo planteatzen dute gaixotasun infekziosoak itzuli egingo dira, batez ere IESa kontutan hartuta imposiblea zen esatea gaixotasun infekziosoak desagertu egin direla munduan. Eta ez dakitzen bat 2 minutu. falta zidan. Bueno, bukatzen. Eta, bale. Bakarrik esan, adibidez, Fernando Valladares bezalako adituak, ibili diela, CSIC-eko biologoa da, ibili diela esaten behin eta berriro pandemia garaian irakurri bere gauzak eta begiratu bere bideoak, oso interesgarriak dira. Batzuk ahalegin egin dugu, esaten du, ohartarazteko habitaten suntxiketa eta bioanistasunaren galera daudela zoonosiaren agerpenaren erroan. Eta horien aurka balioko duen txertoa nahi badugu, egin behar duguna dela anistasun biologikoaren kolapsoa lehengoratu. Hau da, berriz ere kontutan itzuli nolabait oreka ekologiko batera. Honekin, usten didan gehiago egiten, antzeko ideiak esan dute Bruno Latour eta Donna Haraway, baita ere pandemia garaian hauek kongresu ikaragarri bat egin zuten dena online Zoom bitartez, Alemaniatik, eta holako hitzak hartu nizkien hitz egiten zuten bitartean. Lurreko kideak gara, terrestrian, esaten du Bruno Latourrek, eta lurrean lur hartu beharra dugu. Eta Donna Harawayk esaten zuen helburua dela bizi eta hil lurrean bizi izan diren guztiekin. Eta hilkorrak garela gogoratu. Hori adibidez esaten du baita ere, eta ja honekin bukatzen dut benetan. Olga Tokarczuk, ez dakit nolazten den, literaturako Nobel saridunak The New Yorken argitaratu zuen artikulu oso eder batean. Birusak gogorarazi digu esate zuen azken batean hain sutsuki ukatu dugun hori. Sorkari gaixoberak garela, materia auskorrarenarekin egindakoak, hiltzen garela, hilkorrak garela. Gure humanitateak ez gaituela besteengandik bereizten, ez garela salbuespen. Baizik eta mundua sare itzel modukoa izanik, bertan gaudela, beste izakiekin korapulaturik eta elkarturik, dependentziazko eta eraginezko ari ikusi zenez. Eta bar, antzeko ideiak jaso ditu Olgak artikulu horretan, eta oso artikulu polita da, rekomendatzen dizuet. Hau da Charlotte Brief, esan duana, naturaren gaia utzi egiten dut, eta bukatzeko, planteatzen duen batez ere, esaten dugunean zer den gaixotasuna, ea erabili dezakegun ideia hori natura bera gaixotu egin dela esateko. Eta zaila da, esatea horrelako baieztapen handia natura osoari buruz. Baina, galderak zalantzarik gabe honela bukatu nahi nuen, badu esangura filosofikoa eta badu baita ere esangura praktikoa. Canguillemek esaten du, osasuna ez dela ezagutzen galtzen den arte. Eta zentzu horretan zeozer ikusi dugu pandemiarekin. Berak hori izateko gene legis medikuaren hitza aipatzen du behin eta berriro. Osasuna organoen isiltasunean bizitzea da. Hau da, organoak negar egiten dutenean orduan kontuatzen gara. Osasuna nolabait apurtu egin dela. Beha besatzen du, osasuna ez dela ezagutzen osasuntxu bizi garenean, baizik eta gaixotzen garenean dakigula, lehen osasuntxu bizi egin dela. Eta zentzu horretan, pandemia honek naturaren krisialdi sakona erakutsi digu, eta nik uste dut ozen erakutsi digula. Eta hor gehatu zaizki gauzatzu, baina bukatzen dut. Eskerrik asko.